Hemen masadun partikula bat esferikoki simetrikoa den ondorengo hiru dimentsioko energia potentzialen eraginpean egitzen ari da. Beraz, hau da daukagun energia potentziala. 0 dugu, R posizio vektoreren modulua, beraz, zentroarekiko daukagun distantzia. A baino handiagoa denean, eta minus V0, A baino txikiago dugunean, non V0 hori positiboa den. Beraz, minus V0 negatibo izango dugu, beraz, daukagun energia potentzialaren irudia, uste dugu, beraz, daukagu putzu esferiko bat daukagu, non A erradio duen esfera baten barruan, energia potentziala minus V0 dugu, eta horren kanpoan 0 daukagu. Beha da, hiru dimentsioko putzu esferikoa daukagu. Beraz, ezin dugu hau ebatzi, dimentsio bakarreko Schrödingeren ekuazioa ebatziz. Bueno, oinarrizko egoerak duen energia ematen digute zein den oinarrizko egoeraren energia minus V0 zati bi daukagu, beraz, hemetik egongo da, beraz, daukagu egoera lotu bat daukagu. Oinarrizko egoera minus V0 zati bi dela jakinik, kalkulatu haren balioa, zein den haren balioa oinarrizko egoera hau izateko. Beraz, hau ebasteko daukagun energia potentziala esferikoki simetrikoa denez onena koordenatu esferikoetan egitea da. Zeren eta kasu honetan, hidrogeno atoman egiten genuen bezala, aurkitu indezakegu Hamilton-darra, L-karratu eta L-zetaren aldibereko autofuntzioak, eta hau dela eta orduan, Hamilton-darren autofuntzioak izango duten adierazpen orokorra eta zenbaki kuantikoak N Hamilton-darrekin lotuta egongo dana, L-karratuarekin lotutako zenbaki kuantikoa eta M'-L L-zetarekin lotutako zenbaki kuantikoa izango duguna. Koordenatu esferikoetan adierazita daukagun autofuntzioen adierazpen orokorra, izango dugu R-rekin doan ekarpen bat, honekin lotutako zenbaki kuantikoak N eta L izango ditugun, hau bakarrik R-ekiko menpekotasuna izango du, eta hauek, zer esanik ez, hidrogeno atomoaren autofuntzioen diferenteak izango dira, eta nolabait hori bereizteko mentxe jarriko dugu alako ikurra jarriko dugu. Eta gero, horrekin batera, L-karratu eta L-zeten aldibereko autofuntzioak izateko orduan ekarpen angeluekiko menpekotasuna harmoniko esferikoen bidez adierazita izango dugu. Beraz, nolabait ebasteke geratzen zaiguna da ekarpen hau, hau da R-eko menpekotasuna duen ekarpen hori. Eta horretarako egin behar duguna da, ebatzi beharko dugu Hamilton-darren autofuntzio dagokion ekuazioa, hori bai kontutan izan da, hiru dimentsioetan daukagu eta koordenatu esferikoetan egingo duguna. Eta koordenatu esferikoetan ebatziz ausartzen badugu, Hamilton-darrean, hau da, esferikoki, edo koordenatu esferikoetan daukagun Hamilton-darrean, daukagun ekuazioa izatez hidrogeno atomoan atera genuenaren baliokidea duguna, ezberdintasun bakarra izango dugu, kasu honetan, energia potentziale diferentea izango dugula eta hau izango duguna. Orduan, kasu honetan, honek betetzen duen ekuazioa hau izango dugu. Minus H barra karratu, zati 2M, bat zati R, R-ekiko bigarren derivatua, RNL, gehi, energi zinetiko radialaren ekarpena izango litzateke, hementxe daukagu energi zinetiko ortoradiala, L hori zenbaki kuantiko honekin lotuta dagoena, beraz, hau, azken finean, L-karratuaren ekarpena, hau, ordezkatuz izango genuken, zati I, M, R karratu, RNL, gehi, V, energia potentziala, hementxe daukaguna, L, berdin, energia, non energiak orokorrean izango ditu bi zenbaki kuantikoak, eta, karo, zer esanik ez, hauek ez dira hidrogeno atomo daukagun energia autobalio diferenteak izango dira, ze daukagun energia potentzial diferentea dugulako. Kasu honetan, izatez, daukagune balioa, honi badakigu, oinarrizko egoera hori da guri interesatzen zaiguna, ez? Oinarrizko egoeran egonik, hau minus V0 zati bi izango dugula. Beraz,
esaten ari garen bezala, guri bakarrik interesatzen zaigu oinarrizko egoera, eta oinarrizko egoera, N eta L, hau da, ekarpen zinetiko ortorradiala, N eta L, 0 izango ditugu. Beraz, hau da, kasu hause da guk aztertu behar duguna. Eta horrek pilo bat gauzak errazten ditu, ze ekarpen zinetiko ortorradialaren ekarpena nuloa denez, beraz, ez daukagu ekarpen hause. Eta gero bestaldetik interesantea da, nola, hidrogeno atomoen ebazpenean egiten den bezala, hementxako ekuazio guzti hause, bider R eginezkero, orduan ikusten da nola, hau bider R eginezkero, orduan emeko R-rekin simplifikatuko litzateke, hau bider R izango denuken, hau bider R izango denuken, hau bider R izango denuken, beraz, ikusten den bezala, hemen guztietan agertzen da R bider, ekarpen radiala, R bider ekarpen radiala, R bider ekarpen radiala, R bider ekarpen radiala, beraz, R bider ekarpen radial horri, ematen diogu izen bat emango diogu, eta dituko diogu UNL. Bueno, esken binean guri interesatzen zaiguna, oinarrizko egoera U00 izango litzateke. Beraz, UNL orokorrean, izango dugu R bider RNL. Eta hau dela eta orduan, U00 betetzen duen ekuazioa, eta hori da hementxe jarriko duguna, U00 betetzen duen ekuazioa, ondorengoa da, minus H barra karratu, zati bi M, U00-ren R-rekiko bigarren derivatua, gehi, V, U00, berdin, oinarrizko egoera, eta hauxe dugu minus V0 zati bi, bider U00. Beraz, efektiboki hau da U00 funtzio horrek betetzen duen ekuazioa. Eta ikusten duzuenez ekuazio efektiboki hau bada dimentsio bakarreko Schrödingeren ekuazioaren parekoa. Hementxeako energia zinetikoa, hementxeako energia potentziala gehiu, eta hementxeako autobalioa gehiu. Baina badago ezberdintasun bat, ze U honek betetzen dituen muga baldintzak pizka bat diferenteak direlako. Esate baterako U hau honek jatorrian, R berdin 0an, bere definizioa hause dugunez, eta R hau divergentea ez denez R berdin 0an, orduan U hau 0 izango da R berdin 0an. Eta hau da, hau definituta horretan definituta dagoen bezala. Orduan, itxuraz, betetzen du, honek betetzen duen ekuazioa, da efektiboki dimentsio bakarreko ekuazioan antzekoa, baina diferenteak direnak eta nolabait era diferente batean aztertu behar duguna da honek betetzen dituen muga baldintzak, gero aztertuko dugun bezala. Beraz, orain egin beharko duguna, izango da hementxe daukagun ekuazioa aztertu beharko dugu. Eta horretarako, ekuazio hau aztertzeko, U honek betetzen duen adierazpena diferentea da haren barruan edo haren kanpoan egonek, orduan bi zonalde horiek bereiztu egingo ditugu. Lehenengo eta behin barruko zonaldea aztertuko dugu, hau da, lehenengo eta behin, edo kanpoko zonaldea bereiztuko dugu lehenengoa, beraz, eta kasu honetan, hementxe kanpoko zonaldean daukagun V0 dugu, eta hau barruan bestaldera pasatzen badugu, ardan daukagun ekuazioa, hause dugu. Minus H barra karratu zati BM U00-ren R-rekiko bigarren derivatua gehi V0 zati bi U00 berdin 0. Edo hauek beste aldera pasatzen bai ditugu, orduan, beraz, azke guzten badugu, 0,0-ren R-rekiko bigarren derivatua, hause dugu. Minus M H barra karratu, V0, U00. Beraz, hau da ebatzi behar dugun ekuazioa oso simplea dugu, da bigarren ordeko ekuazio diferentzia eta koefiziente konstante duena, badakigu nola ebatzi, izatez erro karakteristikoak aztertuko ditugu, eta erro karakteristikoa da kasuetan K. Beraz, errealak dira,
Beraz, U00 da kasunetan A eber minus KR gehi B eber KR. Non hemen txagertzen den K hori, K dugu erro M V0 zati H bar, hau da Karen balioa. Ja, hemetik gure uin funtzioa finitoa izan nahi dugunez R infinitoa denean, orduan ekarpen hause, B derrigorrez 0 izan behar da, eta bakari daukagu ekarpen hause. Kontuan izan R modulua denez, orduan 0 infinitoran, 0tik infinitoran joango da, beraz R ez da minus infinito egiten hau dela, eta orduan ekarpen hause bai mantentzen zaigula. Orduan, RA baina handiago denean, daukagun U00-en adierazpena hause dugu. Orain aztertuko dugu zein den zein den U00-en adierazpena, baina barruko zonaldean, hau da, haren barruan gaudenean. Orduan, kasunetan, daukagun adierazpena, bueno, V kasunetan V0-ren berdina daukagu, orduan hause bestaldera barkatu, zonalde barruan V-ren balioa da minus V0, hau besten barruan pasatzerakoan, orduan daukagu minus V0 gehi V0 zati bi, beraz daukagu minus V0 zati bi. Beraz, minus, egun ekuazioa, hau dugu, beraz, izatez da goikoaren antzekoa, baina hemen plusen ordez daukagu minusa. Minus V0 zati bi, U00. Berdina da ekuazio oso erraza ebasteko. Bigarren horreko ekuazio diferentziala eta gertatzen da, kasu honetan erro karakteristikoak direla irudikariak. Orduan U00, emetik ateratzen den U00, daukagu C eber IKR gehi D eber minus IKR, non karen balioa justu goikoaren berdina den, zemetxe daukagun modulua goikoaren MH barrak konstante hause, emetxe positibo, negatibo izan arren, konstante hau berdina dugulako. Orduan karen balioa berdina daukagu kasu honetan. Bueno, izatez, hau esponentzia irudikarien bidez adierazakegu, edo sinu eta kosinoen kombinazio lineala bezala adierazakegu. Eta kasu honetan niri gehiago gustatzen zait, kasu honetan sinu eta kosino bezala adieraztea. Orduan, U00 sinu eta kosino kombinazio lineala bezala adieraztiz, orduan daukagu konstante C', honen diferentzia dalako, sinu KR gehi D' kosinu KR. Beraz, ja badaukago adierazpenak, daukago alde batetik, kanpoan, esponentziala hause dugula, eta barruan daukagu sinu eta kosinuen arteko kombinazio lineala. Eta horintxe egin behar dugu, egin behar dugu muga baldintzak aplikatu, ze azken fina hemen txagertzen diren konstante horiek balioak nolabait zehaztuko dituena, eta, bueno, lehenengo eta lehenengo duguna da, batuko ditugu orain arte ateratako uren adierazpen orokorrak, eta orain arte daukagun U00-ren adierazpen orokorra hause dugu, lehenengo eta behin barruan daukagun adierazpena, daukagu C', sinu KR gehi D', kosinu KR. Hau esan dugu, barruan dugula. Eta kanpoan daukagu A eber minus KR. Hause, kanpoan izanik. Eta hori egingo dugu muga baldintzak, aplikatuko ditugu. Beraz, muga baldintzak. Izatez ja, bat aplikatu egin dugu, un funtzioa finito izan behar dela kontsideratuz eta horri dela eta orduan emeko B0 izan behar dela. Orduan, zein da beste muga baldintza bat? Lehen esan dugun esate baterako, lehen esan dugu nola, muga baldintza bat dugula, jatorrian, UNL nola definituta dagoen kontuta egin izan da, jatorrian U hori 0 izan behar dela. Eta horrek zein posatzen du, hau barruko zonalde da, beraz honen gainean aplikatzen da, beraz R berdin 0 egitean hau sinu KR 0 egiten da, beraz kosinu KR batekoa dugunez, orduan D' daukagu 0. Beraz D' daukagu 0. Beraz hori da mugalde baldintza honek inposatzen duena. Beraz, ze mugalde baldintza gehiago, badakigu R berdin an, bi hauek konektatzen dituen zonaldean R berdin a dugunez, orduan, U00
hau U00 funtzioa jarraitua izan behar da. Beraz, honek ze inposatzen du? Inposatzen duena ondorengoa da, ja, kontxiatuko dugu D' hau 0 dala, beraz, bakarrik sinuarekin duan ekarpena kontutan hartuko dugu, beraz, honek inposatzen duen erlazioa ondorengoa dugu. A eber minus K A, ala U00, bai, birazpen hau sekontziratuz, eta A R berdina aplikatuz, da berdin, C' sinu K haren berdina izan behar da. Hori alde batetik eta gero bestaldetik, urrengoa, da deribatua U00-ren deribatua baita jarraitua izan behar dela. Beraz egiten dugu R-ko deribatuak eta bi aldeetan eta R berdina ordezkatuz berdintzen dugu. Orduan daukaguna da minus K A eber minus K A da berdin K C' kosinu K. Bueno, orduan zer da hemetik atera dezakegun arekin lotutako erlazioa, orduan hemetik agertzen diren konstante hauek nolabait simplifikatzeko egin dezakeguna da bi hauen arteko zatiketa. Orduan honi deitzen badiogu bat ekuazioa eta bekoari deitzen badiogu bi ekuazioa, orduan egin dezakeguna da hauek lantzeko eta hemetik haren arteko erlazio bat lortzeko bat zati bi egingo dugu. Bueno, bat zati bi egiten badugu, orduan zera lortzen dugu. Alde batetik, hemen daukagu, tangente KA zati K daukagu, eta bero bestatetik daukagu minus, guzti hau joaten da, beraz, bat zati K. Edo, tangente KA da berdin minus batekoa. Beraz, horrek esan nahi du, KA izan behar dela, iru pi zati lau, bueno, gehi NP. Hori bai, N hori zenbaki naturala izanik, da positiboa izan behar du, ze A-ren balioa positiboa bakarrik onargarria dalako, haren balioa positiboa dalako. Beraz, ja azkenik metik askatzen badugu. Haren balioa A izango dugu berdin, H barra zati, ordezkatzen badugu, beraz, ja, kark duen adierazpenarekin, irupi zati lau gehi NP. Beraz, ja, badaukagu, lortu dugu, zein den, har ditzazkeen balioak oinarrizko egoera minus V0 zati bi izateko baldin eta partikula putzu esferiko horretan sartuta bada.